Julen Artega Iriondo, origami arkitektura taldeko kidea eta gure Esku Zurbil elkarteko taldeko partaidea era berean. Hasteko eskerrik asko gure gonbitea onartzeagatik. Nahuaren 25. urteurrenean, edo urteurrenaren aitzakian, Kafe Garai izeneko atal hau jarri dugu martxan, eta beraz ezer baino lehen galdera begibistakoa. Nuntz onden zu duela 25 urte? Nik 34 urte dazkat, eskuen duela 25 urte udarregi ikastolan. 11 urte izango nituen. Eta egun hautan pentsatzen, eta nik ez dakat nahuai gabeko Zurbil ez dut goguan. 10 urte nituen. Eta sorrerako mugimendu horren oroitzapenik ere ez dakat. Aurreneko oroitzapena dakatena da, ikastolatekan atea eta hor obra zeuden gaina uste ambulatorio inguruan obretan nola izian, eta nola eskatu ziuen argazki bat bazen nekaten ateatzea, ez da dizut artean zinean, baina bazen nekaten ateatzea, nahuak irakurtzen, eta gero argazki hori portada izan zen, ze noizian hemen kuadrilako WhatsAppetan da argazki hori rulatzeu, eta justu egun hautan bilatzen ditu naiz, eta gaina 97 zen. Niz nintzen oraindik. Eta gaina titularra zen irakurleon sententzia. Uste polako zara ditezun. Urtebeteko irakurketa hola ditezun. Hoi da horreneko rekordua. Bueno. Orduan, txikitatik zure bide lagun izan da, ez? Bai. Pandemia galdetuko dizu, zuzenean edo zerkat denoi eragin digu eta oraindik hemen dago, ez? Eta bolada batean ere hor jarraituko dugu, nahiz eta beste maila batean, ez? Baina, maila personalean, etxean, nola eman dezue pandemiak ekarri duen guzti hau? Izan da bolada bat, luzatu dana, neurri asko ekarri ditu beraekin, nola bizi izan dezu hau dena? Justu nahi pertsonalki momentu berezi batian edo harrapatu zian, ze pandemia aurretikan edo txailian hor guaindikan gurasuakin bizinitzan, aitamakin eta amamakin bizinitzan, hor etxean 4 pertsona ginen, eta justu pandemia baino pixka lehentxio neon bakarrik bizitzen jarrita. Orduan, izan zen bakarrik bizitzen jarri, eta errepente benetan bakarrik ez kalea eta zer, eta egila da, aurreneko momentuek, ez ditut esango guztoz, baina egila da bakarrik bizitzegen eta, ondo hartu nituen aurreneko zehoik. Gero egila da, pixkan neurria hartzen jun berri izanula, porque ni hasieran, nik uste nun bi asteako kontua zala, baina hola xixin iztuta neon ni, eta bi aste horietan egunero datuak behiratzen dituen, egunero ikusten nuen, nola etxetik lanian nahi nintzen, egunero ikusten nuen albistegia, gau kontatu nintzen gaizki iteziala. Eguneroko datu horiek, egunero albistegin pendiente otean horrek pixkat obsesionatzen hasi nintzen, gauza luzatzen hasi izan, eta beste era batea hartu berra dakatau, porque bestela eske erotingo naiz. Pixkat adaptazio bat bezala ondu zen, etxetik lanian nahitu ginen 2 hilabete dola, kabienea juteko aukera izan genunean, ni aurrenetako izan du nintzen kabienea juten, ze... Bertzen nuen, ez? Pixo bat etxea eta lana bere iztu, ez? Bai, biernun. Bakarrikan neon etxean, eta lan egila da hasiera hortan pixka jetxin zitzaigula, baina impresioan egun guztia lantokilan, nola. Gaina inor, bizilagunak eta ikuste dituen, eta balkoia dakau etxian da eskertu etorri de bai, da bizilagunekin konbertsazioak eta hola. Baina biernun baita ere beste arpegi ikustia, orduan kabienea bueltatu nintzen niani, beste batzuken nahiko nekin batea zizian, eta jende berri ikusi, eta bizkat etxeko bizitza o bizitza pertsonala eta lana separatze horri biernun. Gaur, luzatzen junda kontua, eta hasieran igual nahiko ondo bezala hartu nuen, baina guaien pixkat pixua egiten nahi zait, eta
hasiera baten horren denan pendiente zaude, bukerako edo bai, pues, ez dituzu datuak behiratzen, o usulkoak bakerrik, eta ez dezu behiratzen ez da ere lege bete behar dezu, no bai, o ez, pixka luzatzen, maskaranakin, nahi saiazu ezin berdeten, baina... Ez mareatu. Ez mareatu. Bueno, pixka aipatu duzu kabienera eta buelta eta hone egin zizuela, ezakitzu arkitektoa zera ogibidez, ezakitzu zuen sektorean sumatu den pandemiaren eragina edo eperdi luze batera igarriko dira ezakit paralisi ekonomiko honen ondorioak, nola bizi dezu hau? Ba, guandala martxuan, lehengurteko martxuan, bai, obra batzuk eta hola martxan genezkan, momentu baten enseko gehatu zian, gero beste proiektu batzuk emate zuenak hasteko zeudela edo pixkat gehatu intzian. Guk gehien bat erreforman ite deulana, eta erreformak bi zera bezala dazka, ez bertinte edo bezala dazka, alde batetik handao, lokal komertzialan erreforma eta hola lan asko izan du deula, negozioan inguruko eta gero etxe bizitzan erreforma eta hori. Lokal komertzialan erreforma edo negozio bat irikitzeko erreforma edo hori bai emateula geldi daula. Edo guri behintzat hortatikan azkenengo urte bete hontan oso gutxi iritsi zaigu. Imagina, ez da, igual momentuiko bena ez, negozio bat martxan jartzeko, ez leheno dakazun negozioa handitzeko edo inbertitzeko. Orduan nik uste alde hortatik normala dela. Baina etxe bizitzan erreforman edo ez dakit, igual urte bete etxean sartuta pasa deulako eta jendea hasi dela ikuste etxea dazkan arrakalako, etxe bizitzai beste buelta bat eman aldian edola. Hor bai emateula lana bai badago. Eta, bueno, nik nire inguruko, igual, bate ikasitako arkitektuak eta hola, antzeko gauza komentatzen ditu eta gero guk gremioakin eta igeltxerietzakin, iturginakin edo enpresa konstruktore txikikin edo lan eite deu eta orokorrian lan pila batekin dabiltza. Ez dakit hemendik denbora batea jetxingoan lan hori, bai arazoakin dabiltza dibidez eta asko komentatzeko behaiek suministro arazuak eta holako materialan prezioak hilotzen nahi diala pila bat, faltagatikan eta hori bai. Baina lan falta guantxe momentu hontan ez da nabari gu gabiltzan. Igual, eraikuntza enpresa hondigotan edo promozio imobiliario hondigotan edo lako zeatan badago, baina gu gabiltzan sektorian edo zatin ez da lan falten nabari. Bueno, Antxon Kortarekin batera origami arkitektura taldea osatu zen duten, 2014an. Ez dakit, beste enpresa batzutan lan egiteko aukerarik ez zegoelako jarri zineten zuen kontura, ala beti hasieratik izan zen duten zuen estudio propioa sortzeko bokazioa? Kontua da, nik karrera 2012 bukatu nuen eta 2008 izintzen olako krisi handi hori asko zekala ladrillotikan, krisi horrek. Gaina pixka behan duzu iritsi zen. Orduan, nire horitzapenak karrera bukatzen egin ginean ikuste genitula irakasleak estudioak izten edo lan faltakin edo hola. Orduan, karrera bukatu genunean, bai Antxonek eta bai nik, ditzen izan duela kontaz, haitu ginean kurrikulumak botatzen eta hola. Baina, bueno, gero, hortikan ez zitzaigun iritsi nik lagun baten bidez komertzialanetan ibili nintzen arkitektura lotuta, egiturakin eta hola, eta rekorduakat pixkat desoladoria zala gu bisita egitea jote ginean arkitektura estudiota, eta zehon, batzen naiz arkitektura estudio baten sartu ginela, irakasle batena zela, Jesukriston estudioa zen, eta zehon irakaslea beha, eta fonduan argi txiki bat ikuste zen piztuta eta bekario bat zehon horla lanian. Hor ikuste zen denbora hobiak izan ziala, baina ez ziala denboraiko benak. Orduan, hortikan ez zeun lan asko iritsi. Uste da autonomo bokazioakin, hola autonomo bokazioakin iritsi zait inor jaio ez da leiten.
Baina egia da, fakultadian batez ere azkenengo urteetan, da pixkat, pentsatzen haste zeanian nondikan ateo, gu bagenezkan irakasleak nahiko gaztia zianak, hogeita hamasei urteko irakasleak edo hola, eta ikuste zenitun, beak eta beste batek estudio txiki bat montatu zuela, eta holako kasua bagenitun, orduan, naizta ez duen horta bideratzen, naizta horri buruz ez da asko hitz egiten karreran zihar, autonomo izati buruz, ikustituzula adibideak. Eta, nik pertsonalki karrera bukatu nuen, pixkat nekatuta bukatu nuen, eta, baina, Antxonek adibidez, esategu askoz energia gehiokin nola bukatu zula, eta beak bukatuta belaxe, lehiaketatan parte hartzeko guakin eta hola zeon, eta beak bukatu zuen baino urte bete berandugu holako zoze, eta beak esan zian, nik lehiaketa batzutan parte hartzea nioa, eta animatuko itzan, da, nik esan, bai. Egia da, nik enule ikusten, nahiz bereziki positiboa, eta beak initziten goatzen nahiz esaten nioela, nik lehiaketan, urte bete karrera bukatuta neola, eta nekan pixkat arroi, pixkat lehiaketan parte hartzeko eta hola. Eta esaten nion, nik lehiaketan parte hartu oso guztua. Gero, nik uste ditu ontatik bizitzeik etxokela. Nik batzen nahi zui esan niola. Lehiaketan parte hartu, oso ondo. Gainan, gara hortan, komertzialan aparte hurbilen nebile erreponedore bezala lanian baitare, ordu pixkat gorputzak eskatzen zian, ez? Sortzen lan hori oso guztua hasi nintzen, Eta behitu du, orain zuen ogibide? Bai, azkenean, lehiaketakin hasi ginen, eta, gaski ditzei gun, baton bat irabazi genuen, eta horrek beti pixkat emate izu post pixkat, eta gero lan txikikin hasi ginen, eta, Eta ja zuen tokia egiten, tokia hartzen, ez? Pentsatzen dut estudioen zen. Zazpi urteko ibilbidea osatu duzue. Orain arte egindako lanen artean, badakitago kazetari asko gustatzen zaizkigun galdera diala eta igual elkarrizketatu egin beste, baina ez dakit, zazpi urteko ibilbidean lan batzuk egin dituzue, baten bat nabarmentzekotan, zein nabarmenduko zenuke? Hola, esan, oso guztu galditu ginen lan honekin. A ber, nik uste, ni garrantzitsu eritu zait bideo hori, ez? Hasi lehiaketatatik eta zazpi urtetan denetikan iten jungea pixkat, eta, azkagu lan batzuk, gutzako hito batzuk bezala izan dianak, eta pozik gaudera lan horiekin, asko ikasteko balio izan diguenak, lehiaketak iten hasi ginen pixkat por amor al arte edola, eta guri adibidez markatu zigun, egin genuen aurreneko obra edo obra serio edo lasarten izan zala Oreka taberna. Eta hori lagun baten bidez iritsi izan, lan asko iristian bezala, hasiera baten bintzat. Eta ordu arte paperian ite genuen lana, baina zu paperian indako zerbait ikustia inda, eta obra hori bai izan zen olako hito bat. Gero handik pare bat bukatu eta pare bat urte edo aukera eduki genuen Donostin bat zeuden bulego batzuk, 1000 eta piko metro karratuko bulego batzuk gutxak zeudenak denbora askuan, eta han reforma baten bidez hotel bat jartzeko zeizan genuen, eta hori baitare Origamin bidean ero hito bat izan zen, ze, tabernain eta gero olako negozio txikik eta reforma txikik egiten da hola ibili ginen, baina 1000 metro karratuko reforma bat ja beste gauza bat zen, beste volumen bat zen, hasieran olako bertigo pixkat euki genuen, baina zezenea erretatik eutxi eta aurra joan ginen, eta handikan ondo atea zen, gero hotelarek zabalpen txiki bat eukizun eta zabalpen eura egiteko ere guri deitu zuen. Orduan, bide hortan iten zuazen kontaktuak eta gero bueltan etortzen zaizkizunean edo norbaiti etxe bizitza bat erreformatzea bezunean eta gero haren lagun batek zuri deitzi zunean edo ez, horrek bai emateula satisfazio bat, zerbaitetan asmatzen nahi. Bai, dena ez du ondengo, eta evidentemente akatsetatik ikastea,
baina, bueno, botan etortze zizunean, edo bezero batek esate dizunean guztua gelditu danean, edo satisfazio txiki bat ematen dizu, eta, bai. Eta, pues, bueno, gu txikitikan hasi ginen, eta gauza oso ezberdinak iteko den, ba, hoxe esate dizu, taberna bat, hotel bat ingenun baita ere, guain, hola, ba, guain aigean proiektu bat zehatzetikan, aipatzeatikan, aginan gabiltza baita ere, Eliza Zarran erreformakin, eta, jo, ba, guretzako bai proiektu berezile izaten nahi da, ze auzolanian indako proiektu bada, erreforma erekinan erreformatikan haratago dijuan kasi gauza sozial bada, eta pues, asko aige ikasten hor baita ere, eta oso politxea izaten orduan. Ba, 7 urte hautan, gauza oso ezberdinak iteko aukera izan dugu, eta hori gustatzen zaigu, eta asko ikasi dugu. Bueno, zuen arkitektura taldea, Origami arkitektura taldearen egoitza Kabienen dago, autonomoez osaturiko txokoren sortzaileetako bat zara gainera, edo zarete, zutan. Bai, zer nolako garrantzia izan du Kabienek Origamiren ibilbidean eta garapenean? Ezinbestekoa. Ez que Kabiene gaben ikuste Origami guaindan bezala etzan existituko. Ze, bueno, Kabienen gauden asko netxetikan ite dut lana, baina guk etxetikan lana itiaz gain bik ite genuen batea lana, orduan. Hasiera baten, lehiaketetako eta hola, unibertsitatean ite genuen lanan erdizkutun bezala, ze ez zekenekan beste inu juntatzeko, eta horrela bultatu ginean, ni adibidez bazan 2 urte karrera bukatu nula, eta zan berriro, jo, baina hemen hau berriro, eta ez dakit, hau bidera garrila da hemen unibertsitateko fakultateko txoko iskutu baten lanian ibilita, gero, pues, etxian juntatze ginean da hola, baina ez da oso serioa ez da, bezerua ezin dezu amonan etxea eraman utxa dalakotan lan egitezulako, bezeru batzukin tabernatan bildu zaitezke, baina denakin ez. Gure bilerak bai tabernatan zian eta hola, eta etzan oso biabilia. Orduan alde batetik guk talde bezala bier genuen espazio bat, eta 2 pertsona izan da, eta usurbilen lokal utxakin dagoen egoerakin, oso zaila zen guk lokal bat hartzia hasi lehiaketak iten nahi zela, edo obra txiki bat indezula, derrepente holako alokairu bat ordaintzia edo etzan, biragarria orduan, espazio bat bier genuen da Kabiene oso ondo etorri zegoen. Eta gero, espazioaz gain, oso garrantzitsua izan da, nik uste guri ibilbidean, han beste autonomo batzukin juntatzia. Badago beste arkitekto bat, Dani, beste aparteko estudio badaka, eta bere lan egiteu, baina 20 urteko esperientzia baino gehiago daka, 25 edo. Eta guretzako oso aberasgarria da, ze emateu igual kontrako izan bertzula, kasi kompetentzi bezalako, baina guztiz kontrakoa gui pila bat laguntzaigu, eta arkitekto ez izan dare, bestela dauden perfilak esketena dira autonomoak, eta gauza askotan arazo berdina dazkau, tramitazio fiskalak diala, edo bezeruakin aurrekontu kontuak, edo olakoak asko erpekatzea orduan, askotan esate dugu gaina, batzutan olako terapia kolektiboak iteitugu. Alboan sentitzea. Ez que bestela etxetik lanian zaudenean, momentu batzutan oso bakarrik sentitzezea, eta ez dakazu zure egoera berdinean dagoen edo laguntzia dakan, eta beste batzutan, etxian bakarrikan neonian, denbora guztia lantokin neola ematezun, denun deskonektatzen, eta Kabienek momentu batzutako deskonektatzeko ere balio du, eta igual zurian enfraskatuta zaudela beste norbaiten arazoak entzut dituzu, eta lagun garraia. Bueno,
ekintzaileak, enprendedoreak, modan dagoen edo modan egontzan oin ere pentsatzen dut, bolada batean beste iketzen aipatzen ez, eta kanpotik begiratuta ekintzaileen gune bat dirudi kabienek, ez, baina ez dakit, gainera administrazioak askotan ez, sustatu ditu ekintzaile izateko, ekintzaile bihurtzeko kanpainak, diru laguntza lerro batzuk ere noiz edo noiz zabaldu dira, baina ez dakit praktikan erraza dan ekintzaile izatea. Azteko eske kabienen ez dira oso ekintzaile izan aldekuak ere. Ze ekintzaile, askotan izen bat jartzen zaio, eta gaine ekintzaileen kasuan ez, baina askotan izen inglesez izatea, eta marabilosua, coworking beha bezala, edo co-living wine, modan dagoen beste. Dala pixukidean bizitzea, zuk zure alokairua, edo ezin dezulako ordaindu. Baina co-living deitzi duzu, eta gauza moderno. Bai. Eta ekintzaileekin, ez da inglesez, baina iruditzen zaigu antzeko gauza bat pasatzeala. Eta ekintzaile izan atzian, badagoela gauza asko kontatzen zianak, eta hitz polito horrekin izkutun geletzeanak, ekintzaileen atzian. Horretik gehiago gustatzen zaigu autonomo hitza, nahiz eta erderatik dator igual, eta igual Euskal Herriko beste puntuetan ez dute bereien asentitzen baina autonomo gutxinez denon buruan badaka kuota bat, eta horre ja, zeratzeu ez, eakusti zuten hain politia ez dela. Baina, eske ekintzaileetan atzian askotan prekarizazio brutala dago, esplotazioa, eta askotan esplotazio txarrena dela autoesplotazioa dago baitare. Asko izkutun telelanakin gertatzen bezala, telelanak oso politia emateo, baina telelana igual izan lehik irten bide, baina ekintzailetza ere emateu derrigorrezko gauza bat bihurtzen nahi dela zatan, eta setu propio jefe eta guzti hauek iruditzen zait atzian olako kapitalismo salvaje bat dakatela atzian individualismoa bultzatzeuenak, eta iruditzen zait hitz polit bat dela, esatizut, administraziotik edo askotan banketxetatik, hor kaja laboralak bazekan kartel bat, gracias por ser autónomo, edo lako zoz esatezuna. Hijos de puta, si me estáis cobrando comisiones por todo, o sea, ¿qué me estás contando? Gabezi asko estaltzeko etiketa bada. Bai, nik uste baietz. Bueno. Gero, a ber, badazka gauza politiak baita ere, eta esatizut, origamiko 7 urte hauetan satisfazio pertsonalanak ez bai izatzeitu, baina gauza asko itxusi atzian gelditzea baita ere, nik uste. Bai zen berez, emprendedoreak izan zarete, utxetik jarri dezuretelako talde bat. Bai, baina nik uste baita esatezuna administrazioetik da hortan asko bultzatzela, baina iruditzen zait hasiera baten behintzat oso zurrun edo oso ekintzailetasunaren olako gauza idiliko bat bezala. Idealizazio bat eta ez da horrela ez. Eta esate izuela, zu ekintzaile izan zaite urtebeten, eta urtebeten zure enpresa ez balimazu aurreatea edo bi urten zure enpresa ez balimazu aurreatea da, jaitza ekintzaile. Dejalo, ez tezu balio. Eta ez balimazu atera, gaina ez tezu balio, eta ez balimazu atera da zure kulpagatik, eta esatezu. Bale, oso ondo, eskerrik asko, agur, eske ez dakit, hori balimada. Ez dakit. Bueno, Julen, zu gure esku dago taldeko kide ere bazara, gure esku dago 2013an sortu zen, eta geroztik kanpaina asko bideratu ditu, ez? Zuri zerk erakarri zintuen, zerk eraman zintuen gure esku dagoen parte hartzea? Bueno, hor gure esku dago kasiera bat, eta guandikan jarritzen du, bazekan lema bat, zala, herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, herritarron garaia da. Nik lema hori ikusi nun, eta esan nun, pues bai. Osea, gaina, ordu arte nun olako mugimendutan edo parte hartu, igual garai gatazkatsuak zialako aurrekoak baita ere, edo, ez dakit, maila pertsonalian, ni universitatean izan nitzanean asko neon horta baita ere, eta igual nun aukerik bilatu, baina justu gure esku dago sortu zanean,
unibertsitatea ja bukatuta neon, eta banekan herrigintzan zerbaitetan parte hartzeko gogua. Ikusten nuen Eskozin ze pauso aizian ematen, eta Katalunian ebai, eta esaten nuen, joder, pues Euskaldunok olatu onta nola baite hilo berra dakau. Gero gure eskuagok erabakitzeko eskubidea, autodeterminazio eskubideakin lotze du, baina baita ere erabakiak nun eta nola hartzen dian baita ere zalantzan jartzen duen mugimendua da, eta parte hartzean herritarren parte hartzean aldeko jarrera eduki izan duet beti, eta bai izan mugimendu bat oso identifikatuta sentitzen izan ni. Eta gero, egila da, eta nik uste holako gauzak piztutzegoela zea bat baita ere, gure eskuago Usurbileko aurrenengo bileran enitzan izan, baina bilera horren argazkia ikusi nuen noauan. Eta pare bat pertsona zeuden, lagunak edo behintzat herritikan ezagunak nitunak, eta feeling hona nekana behaiekin, da esan, zurrengo bilera joango naiz. Orain 11 gara erreferendumaren aldeko sinadura bilketa egiten izate, azken hilabeteotan. Pentsatzen dut pandemiak ez zuela asko lagundu, ez? Justo orain ezin etxetik atera, etxetik atera egiteke, baina ezin dia gauza masiboak antolatu, ezin dia gauzak nola doala egin. Ez dakit nola izaten ari den Usurbilaren erantzuna, kanpaina honi lotuta. A ber, gure eskuagok erabakitzeko eskubidean alde harrikapen bat diteu, eta bada pixkat gauza difuso edo teoriko bat, askotan zaila egite zaigula egunerokoakin lotzia. Orduan bai, funtzionatu izan du, ekimena bitartez, ekitaldi puntual batzuk bitartez, dala gizakatia, dala mosaikua, eta ekitaldi masiboak izan dira beti, eta pixkat epika bat bilatuz, eta jendia horrekin erakarri dugu. Orduan, azteko sinadura bilketa bat igual ez da hain epikoa, eta hasieratik pixkat zailagoa da jendia hurbiltzia, gaina mailakin sinadura eskatzen askotan egon du geha kalian, 8 urte hautan, eta honekin hasi ginean jendia esate zegu. Nik firmatu ite da, hau beste gauza. Pixkat zaila egite zaigu alde hortatik, eta gero izan dua pandemia. Gure eskuagok asko funtzionatu du hori da ekitaldi masiboakin, kalian eote horrekin, eta aparte, bi hilabeteetan baitere komplikatu zuen gure bilera propioak itea baitare, kasik 2 hilabete ondu ginen bilera ikin gabe, eta horrek gauzak asko ralentizatze ditu. Zaila izan dua. Usurbilaren erantzuna gure eskuagon 8 urte hautan beti oso ona izan dua. Erreferenduma edo erabakitzeko eskubidean aldeko eragile bat geha, eta gu sortu aurretikan beste referendum bat intzan, beste 2 erreferendum intzian Usurbilen. Bat udaletxeak antolatuta atezatekoan niko guan ditutela, atezatekoan ingurun, eta beste bat herritarrak behaiek antolatuta erraustegian ingurun. Orduan, gero autodeterminazioak Usurbilen soziologikoki badakazea bat baita ere, nik uste babes bat badula. Orduan alde hortatikan nik uste ez gala eremu zailean ibili. Orduan beti Usurbildarran aldetik, Aginarran da Zubitarran aldetik berdin, beti eukideu sentsazioa eozer gauzatako bai ekitalditan, baina ekitaldik herrian bertan ekitaldiak antolatzen ditu gehanean, beti erantzun osona bai bozkatzea juteko, baina baita jende asko mareatu dugu 8 urte hautan, grabaketetako, argazkitako, paperak banatzeko, esnadeiak iteko, musika kontzertuak iteko, eta deneako prestutasuna handia azatu. Eta guaine bai,
pixkat kostatzen nahi da sinadura bilketekin, ez dut gezurrik esango. De bai taldia, pixkan mareaka funtzionatzeulako eta guaintxe bertan goigoien ez zigulako harrapatu, baina junganean, leheno gukin parte hartu duen, edo gukin kolaboratu duen jendien gana junganean, haizu, argazkitxo bat atako izeu sinatzen, ez dugu ningu arazi gukiez, pertsonakin behaiekin, osea pertsonalki, edo ez da eragile ezberdinakin ez dare. Osea, erantzuna primerako izaten da beti. Bueno, pixkata honekin lotuta dago, baina 25. urte hurrenean pixkata bagaude atzera begira eta iruditzen zaigu arlo askotan gauza asko aldatu diela eta maila sozialean esate baterako eta pixkat kaleko presentziakin lotuta dago galdera hau, ez ote dugun telefono mugikorrarekin plazako Petrileko berriketaldi aspertu hori ordezkatu, alegia, ez ote dugun kale abandonatu eta pantalla batean mugitu. Igual esageratzen nahi gara, eta ez da horren besterako, baina zuek, bai gure eskudo bezala, edo maila personan igarri dezu aldaketa hori, zure lagun giroan, lagun artean. A ber, eske, gure eskuago adibidez 8 urte dazka eta 8 urte hauetan gu ja mugikorrakin jaio ginean. Eta alde hortatikan, ez dugu ezberdintasun handile nabaritu eta nik bai, 35 urte dazkat eta uste aurreko mugikorra 17 urtekin izan nula, orduan aldaketa nik uste graduala izan duala eta igual nik nire lehenbusu txikiak edo ikuste ditutenean bai ikustetela ezberdintasun hori. Baina nik uste joera orokorra badala, pantalla aurreko gizarte batea guaz edo bultzaten izaizkigu, leheno aipatutako individualismo horta. Lehenguan irakurtzen nuen garai baten arazo kolektiboa, erantzun kolektiboa ematen zitzaila eta gaur egun bidetzea arazo kolektiboak arazo pribatu bihurtu eta irteire individual eta bilatzea. Eta nik uste gizartean orokorrian bagagoa zela horta eta pixka preokupatzean gauza bat geotabiadura ondiguan ze mugikorra txuri beltzeko izatetik edo lako patatoi bat izatetik koloretan izatea urte batzu pasazian, baina pantalla horiek geota errexago erretzitu eta irutzite eta abiadura kristona da. Alarede, ni esko nostalgian oso kontrakoa naiz. Ez nahi izut, irutzen nostalgiak ez dula ezertako balio. Normalian, esaten jendiak, ni gaztean itzanean bai musika hone itezala, eta gaur egun itean musika mierda bada, edo ni gaztean itzanean itezian pelikulak, bai ziala pelikulak, eta ez gaur egungo mierda. Jende hortaz ez nahiz asko filatzen, zen ikuste ez duela musika ona botatzen faltan, ze askotan ez due gaur egungo musika itzen. Nik botatzen gure faltan gaztiak izatea. Hori pasaitea eta jazta. Orduan, jendia esateuna gu gaztiak ginean bai mobilizatzen zela jendia edo gu gaztiak ginean bai egin ditula gauzak eta gaur egungo gaztiak ez du ezerriten, parte baten igual arrazoiak, baina nahi pereza ondila ematea. Eta gure eskudagoen 8 urte hauetan, gure eskudagoak beak nik uste Euskal Herrin historikoak izan dian mobilizazioak inditula gizakatiakin, urte hoitan baitare milaka pertsona ateitu feminismoak kalea. Igual, guain dela 50 urte kalea edo behintzat pankartan aurrian jartzetzian pertsona batzuk, eta horrek bai gauza batzuk lokan jartzitu, baina jende pila bat atatzen du Usurbilen, garbi dago feminismoak jende gazte pila bat, neska gazte pila bat ateatzen ditula. Eta nik uste gaztiak badabiltzela zean, igual beste kodigo batzutan, igual militantzia ereduak edo ekitaldi ereduak berpentsatu inberdia, baina egia mobila asko bakartzea emateula, baina izan lehike beste plaza bat baita ere, eta adibidez pandemia garaian
hemen sortuz, Sortuz bakardei solatu. hori intzan hori, plaza mouko bat izan zen baitare, hor jende gazti ebil izan gehien bat nik uste baitare, orduan, ni naiz, pesimista izatea, pues, igual horrea ematigu, pandemiak, baina hortik ez guaz inoa, orduan pesimismoa eta nostalgiakin ez ditirutzen inoa, guazenik eta ikusi da badakaula egin handi batean guendikan animali sozial batzuk bageala eta kalia faltan botatze dugula, orduan nik uste kalian egoteko arrazoiak horre ongoia, bai gure esku dago eta bai beste arrazoi askokin. Kuina txiki bat sartzatik gare, baina erabakitzeko eskubidean inguruan guen dela 8 urte Europan olako olatu bat egon duzan Eskoziakin eta Kataluniakin eta Euskaldunak iruditzen zait hor presentzialki on ginala, baina ez genula eman biertzan guztia, igual egoerak alaskatzezun baita ere, baina nik uste Europan badat horrela erabakitzeko eskubidean inguruko beste olatu bat, Eskozia eta Katalunia hor daude, baina Faroe Irlak hor daude, Irlanda horre ongo da baita ere, orduan iruditzen zait kalian egoteko arrazoiak, oik eta beste milaka ongoia, orduan. Eta kalean jarraituko dugu. Kalean jarraituko dugu, bai. Oso ondo, amaitzeko urte horrenari lotuta dagoenen galdera bat. Gainera, zuk 25 urteko perspektiba hori badezu, entrevistatu dugu baten bat, 25 urte ez ditu da. Ja, Baina, zuk gutxi asko perspektiba hori badezu, eta, guk Euskaren normalizazioan eragiteko ere sortu zen Noaua kultura elkartea, orain edabide gisa paperean, dasarean gaude, baina, kultura elkarte bezala kultur jardurak antolatzen ditu Noauak, aisialdian ere gero eta ardura gehiago hartzen ari da elkartea, ez? Baina, biztan da, oraindik gauza asko dagoela egiteko, ez? Dena den, 25 urteko perspektiba duzun aldetik, zure ikuspegitik, zer du faltan Noauak, jakin edo jendeak nola ikusten duen, zer du faltan, zer du soberan, edo nola ikusten duzuen Noauak egiten duen lana, ez? Ni nahiz atrebitzen esaten zer duen faltan edo zer duen soberan edo nik uste kazetaritzak izan duela olako erronka bat internetekin eta sare sozialakin eta nik uste olatu hortan toki bat hartu duela Noauak eta nik uste txukun hilo dela. Esango nuke Euskal Herri mailako aldizkari edo edabide handigokoak, baina azkarrago ibili zeatela tokiko komunikabide asko. Gero, iruditzen zait, 25 urte damak iskila Noauak, eta iruditzen zait ezinbesteko gauza bat bihurtu ala Usurbilen. Nahiz egin pelota egiten hola gratuitamente. Nik eragile ezberdinetan parte hartu etenean, izan auzoko jai batzordian, izan gure eskuagon, izan kabienen, Noaua beti egon da hor, eta nik uste Noauak euskara normalizazioako jaiozan, eta nik uste euskarazko tokiko edabide batek hortan asko egiten dula, eta zu esan bezala kulturan eta aisialdian asko muitza Usurbilen baita ere, baina nik uste herrigintzako tresna oso importante, eragile oso importante bat dala Noaua. Zan nahi zut, Usurbileko eragile guztik Noauan sostengu hori nabaritze deu, gaina askotan presaka eta azken orduan eta abisatze izkizuegu gauzak eta beti hortzaudete, orduan nik uste dazkazuen mediluakin eta nik uste askoa iriste zatela hobetzeko gauzak beti ongoia. Nik igual deformazio profesionala edo kabienen daun girua atikan da eta igual 25 urte kumplituta
paperezko euskarri jai, igual bueltatxo bat, eta diseinuan igual bigarren bueltatxo bat, edo laugarren edo bosgarren bueltatxo bat emateko momentu ona izan lehike. Eta kabine nongo litzake jendia prestortako, baina nik uste ezinbesteko herramienta bat dala naua, eta nien ez gogoratzen usurbilik gabeko naua bat, hasieran esan duten bezala, baina ez dut imaginatzen nauari gabeko usurbil bat, eta da, iruditzen zait, pixka zuen kontra dijuala, jende askok ja porcentago ematen dula naua, eta bizitza guztia horrez autu dula, eta askotan iruditzen zait ez dira ematen bier edo dakan benetako garrantzia, askotan bakizu hor jendeak horrez autu dituen gauzak ez dira garrantzilik ematen. Baina nik uste nauak galera, osea, naua gabe, galera ondile izango lukela usurbilek, izugarria iruditzen zait. Bai. Bueno, jasota zure iradokizunak, zure hitzak eta eskertzekoak ere noski. Eta eskerrik asko ere tarte hau eskaintzeagatik. Zuei, eskerrik asko denagatik. denagatik. Ni esker.